Esango dizut ze ekintza egiten genuen guk, euskeraz egiteko lortzen joateko. Nik 18 urte, ez dakit eukin nituen edo 17 nituen, gu sartu ginen talde bat, aromatarrak eta ertzilatarrak eta gu ere eta nire senarra eta beste Rosamai eta beste asko, Andramariko Elizara sartu, guk erabakita, alan erabakita, ze aurretik ibili ginen euskerazko mesak emoteko eskatzen, ez ziguten kasurik egiten. Orduan, erabaki genuen egun baten ekintza txokeko ekintza bat egitea, eta sartu ginen barrura, eta konsagrazio denboran, haiek, Te adoro sagrada hostia, da guk hostia bizizara kantatu genuen. Taldean ipinita. Eta orduan, kriston hor borroka sortu zen. Bronka sortu zen, horren inguruan. Claro, hor badago herri gaztedin inguruko movimiento potente bat, gu mesak beste era batera ospatzen genituen. Nola da gure jauna eta ez dakizer guk eskuetan erabiltzen genituen da mudanuen artien egiten genituen irakurgaia gu prestatzen genituen. Beste Elizaren ondoko edo paralelo mogida bat zegoen Gabika Abadea, Julen, Amurizabera, Berrio, Zorrotzakoa, Annaberan, Zamoran egondakoak ezagutzen genituen hortik, mogida horretatik. Noizipinean alkartzen ginen eubeko pasiotarretan, eta egiten genituen gure mesak konselebratu horiek. Eta horregaitik ere, badakit, Matizindeko Abadea pulpitutik eskomulgatu gintuela halako gauzak egiteagatik. Bazegoen kontra hor nengoen ere. Eta orduen hortik ja, joan ginen hizkuntzaren lorpenen inguruan egin genuen txokeko ariketa hau Durangoko Andramarixan.